Doneste bekoa da eta 27 urte ditu. Gaur gurekin egongo da ingelesko irakaslea da eta Inglaterran urte bat bizi zen egon zen. Eso claro. Non bizi zara ikasturtea zara? Ikasturtea zara bizi naiz Mendiore. Arrezo nota guan? Bai. Eta aste buruetan joten naiz nire herrira, non ez dut. Eta ze kiro dituzu gustoko? Gustoko dut eskiatzea, oso gustoko. Eta gero udan zehar paddle surf, ez dakit ezagutzen duzuen. Baina orokorrean eskiatzea, bien. Non eskiatzen duzu normalean? Gustatzen zait astu eta kandantzu. Eta bidaiatzea gustoko duzu? Oso. Bidaiatu, bueno, hasi nintzen bidaiatzen Londresera joan nintzenean. Eta baina gustatuko litzaidake estatu batuetara edo Australiara. Eta nora nahi duzu bidaiatu? Ba, etorkizunean, bueno, estatu batuak eta Australia, baina baita ere Alemania, Dinamarca, ahalik eta toki gehienetara. Txikitatik ingelesa gustatzen zizu? Bai, asko. Asko gustatzen zitzen txikitatik, bai. Eta zenbat urte dara mazdu ingelesa irakasten? Ingelesa irakasten dara maz urte bat horre. Zenbat izkuntzen zizu? Dakizkit, gaztelania, ingelesa, euskara, frantzesa eta aleman. Bueno, eta katalan. Beraz, sei, zazpi, bai. Eta zure hizkuntza gustokoena ekintzen dira? Euskara eta ingelesa. Badakigu Inglaterra urte bat bizitzen egon zinela. Zer moduz izan zen esperientzia? Ba, izan zen oso gogorra, han bakarrik nintzerako, baina aldi berean bizitzako esperientzarik horren izan zen. Eraz oso hona. Eta zu duen esperientzia zara, orduan ze euskalki hitz egiten dugu? Ba, euskalkia, manorretako euskalkia esango nuke, ze hango zonaldean euskalki diferenteak ditu, edo ipar Nafarroako euskalkia. Baina da ez dut, bueno, manerrekoa, bai. Bueno, ba, eskerrik asko gurekin egotea batik, eta espero dugu zuk ere gustura egotea, eta beste bat